sorreko egundik gogorrena, eta danak esperoan ginen, batzu ikusteko afizionatu mailan estreinakoz, onenekin, malda txar gorenekin, eta mailan bandezu, bosgarren postua eta Euskaldundik onena gaur. Bueno, gaur lasterketa horra izan da, iesaldia sartu dugu, Asier Pikazetani, baina, bueno, Asier Pikaza erasoa bat eduki du bizikletan, eta, bueno, bakarrik joan naiz eraso iesaldi horretan, eta, bueno, nik bakarrik beste taldekideen kontra, eta, bueno, kontrolatzea oso zaila da, atake asko egon dira, eta, bueno, azkenean pizkat justoa ez egoen, erasoa jotzeko, eta, bueno, azkenengoa bosgarren postua, eta, bueno, posik. Saiatu zarete, bere baitare gero eki hori arte, saiatu zarete protagonistak izaten? Bai, gero eki sartu da, iesaldietan, eta, bueno, bi taldekidek zegoen iesaldi horretan, baina, bueno, eki esforzo oso handia zegoen, eta bai justoa zegoen, eta, bueno, azkenean ni bakarrik joan naiz iesaldi horretan, eta, bueno, ja topera iritsira almugara arte, eta, bueno, senazio honak. Zorionak. Eskerrik asko.